Azken urteetan aizkora egite prozesua erabat aldatu da. Lehen aizkoren pieza bi materialetakoa izaten zen, burnia eta altzairua. Burnia okertu eta barruan altzairu zati bat sartzen zen, kirtenaretza zulo bat utziz. Gaur egun pieza guztia altzairuzkoa da. Hasieran bat ginen da, denborarik anetzen, lainoa gure gainetik bezala bizi. Egite prozesuan lehen pausua kalda deritzan operazioa izaten da. Pieza sutan sartzen da eta 1000–1200 gradu bitartean berotzen da. Kontu handiz ibili behar da altzairua likuatu ez dadin. Errementariak altzairuaren kolorea eta txispen bitartez jakiten du pieza urrungo faserako prestagoen edo ez. Zerbait eman aizegidan dauri. Zutik atera bezain pronto aizkora forjatu behar da. Hau da, aizkorari forma eman bartzaio. Horretarako mailua erabiltzen da. Mailuak pedalak ditu kolpe handiagoa edo txikiagoa izan dadin. Lehen, errementari printzipalak mailu txiki baten bidez seinalatzen zuen beste bi laguntzaileek non jo behar zuten. Aizkora forjatzen lehen 3 lagunek ordu erdi bat igarotzen zuten. Gaur berriz, batek mailu mekanikoaren laguntzaz 10 minutuetan forjatzen du pieza. Aizkora forjatzerakoan errementariaren eskuak tenazak izaten dira. Hauen erabileran antzematen da errementariaren maisutasuna. Forja deritzan operazioan, errementariak badaki ze aizkora mota egiten ari den, lehiaketakoa den, adarrak moztekoa, hau da ze jende motak erabili behar duen aizkora hori. Nolabait prozesu honetan errementaria eta geroko jaberen arteko erlazioa sortzen da. Orain gaztea naiz eta lehen berriz mutiko, iesidoan kea naiz ezkutatuz betiko. Iesidoan kea naiz ezkutatuz betiko.